naiz eta jende asko geztun. Igual, kontuten eukitzen, sagardo egiteko, sagarra behar direla, eta sagarra egiteko, sagarra ondoak ere zaindu behar direla. Baina, sagarra lehoi sortzen juten dira, segun ze udara, ze eguraldi egiten duen, hakin behar da, gero, da horrek, zer ikusi izango dula, bai, bere euski asko balima da, gehiegi gabe noski balima da, ba, beti ere flotantzako onura garratia dela. Jarriko genduke, urrien lehenengo astea, behintzat, fetxa data egokila bezala, sagarra biltzeko. Hoi ja, tolareta iristea, bai, zakutan edo bai, librean, granelean, eta guk egiten deguna da, hemen, etxe ondoan, ja, tolare baino leheno, sagardotegian dagonean, bai, inbiar dauk garbitu. Eta baita ere, gero sagarroi, inbiar da pixkat klasifikatu, denak ez dielako etortzen, egoera ono nien. Berizkito egin da gero, hortikan goaz, matxaka, sagarra txikitzea, esango genduke. Sagarra txikitu, gehiegi txikitu gabe, guk tolare tradizionala dauka gaulako, baina bai, bere tamainan puskatu eta tolarera. Hori, daukagun patxa deitze joan hori, pulpa hori edo patxa deitze joan horrek, egunero, ba, egunean hiru edo lau aldiz, moztu behar dut eta mugitu behar dut. Tapaltza, mugitu moztu bultan, gainera bota eta berriro zapaldu. Hortizeatea dugu, hortikatea dugu, sagardua, ba, muztioa, gozo-gozua. Ba, egitea dugu, hartu, eta kupel batera gotala nengo. Txotxek aratian, hendiak egatean sagardua illa da, bi hilabete helena gotikan, egin da dagona. Bitarte hortan, ba, beha egiteu irakin bat eta, irakinak esan edo garbitzen dikuala, azukria alkoholetan bihurtzen edela, eta ja hilonen erdial, urtarrilan erdialdetik aurrea, baino bati bat otsailen azken aldea, ja bukatuta bezala dazka horrek bere irakinak eta. Ja esango genduke sartu egina daula, ba, botelleta sartzea, eta ja jendiak ba, behan dezan, basai. Txotx!